Atxaldeon da ongi etorri. Bai, Jesus dauket hemen, esanez mikro ondo jartzeko. Oitutez bai gaude, olako tresnakin manejatzea. Bistakoa da, urtekariak jakimina pizteula ikusita nola erantzun dezuen gaurko deialdiari. Guain urte bete hemen ginen, aurreko urtekaria aurkezten, denbora oso azkar pasada, nahi behintzatala iruditzen zait, eta behin irakurri nun, urtetan aurreagoa zeneran, sensazioa da, gero eta azkarrago juteiela urtek, eta hoi omen da, gero eta bizipen berri gutxiago izaten diteulako. Gauza asko errepikatu diteulako urtez urte. Urtekariaren aurkezpena horietako bada. Eta urtekarian ere, atal asko urtez urte berdinak die, baina era beren desberdinak die. Elkarrizketa desberdinak die, errezeta desberdinak die, jaietako kronika berdintxo izangoa, baina desberdina da. Orduan, bueno, aukerak baditugu baita ere, bizipen berri batzuk izateko. Bueno, hemen daukezue aurtengo urtekariaren azala. Eta ikusten dezue, leloa dala, bueno, altzo 2024ko urtekaria, 25 ale, 11 historio. Azala eta kontrazalaren diseinua Julen Madariagak egin du, eta zergatik 25 ale, bain zuzen ere, hau 25garren urtekaria delako. Lehenengoa, 1987koa izan zen, eta norbaitek esango du, ai, kontuk ez diateatzen. Baina bai, tartean izan zielako 2 urte urtekaririk gabekoak. Eta orduan, urrengo urtean 2 urtetako urtekaria egintzen. Horregatik, aurtengoa 25garrena da. Bueno, eta hasi gaitezen pixka bat, aletzen aurtengo honek zer dakarkigun. A ber, teknologiarekin asmatzen. Bueno, lehenengo aurkibidea, eta aurkibideari erreparatu ezkeo, lehen aipatu detena ikusiko duzue, gutxi gora bera, urteroko egitura jarraitzen duela. Hitzaurrea, Agustin Amianok idatzi du, eta, bueno, esan dugu, aurtengo 25garren urtekaria dela, urtekari bat mamiz ondo hornitzeko lan bat egitea eskatzen du. Eta Agustinek bere hitzaurre hortan ematen dizkigu pista batzuk lan hori nola egiten dan jakinak izateko. Irakurriko dezue eta agian zuetako norbaitieri gogoa etorriko zaio gukin batea urtekaria sortzen laguntzeko. Ondoren, hau ere betiko atal bada, udaletxetik dator notizia, eta, barkatu, udalak urtean zehar egin ditun ekintzetatik aipagarrienak edo nabarmentzen ditu artikulu honetan. Gero, hau ere urteroko txokoa deu, pelotarena, gure pelotarien martxa, Jesus Muruak idatzi du artikuloa, eta esaten digu pelotarin kopuruen berantza dijoala. Baina nik artikuloa irakurrita, pilotaren kopurua agian berantza jungoa, baina martxa, nik uste martxa honean dijoala. Izan ere, aipatzen digu urtean zehar, zenbat txapelketatan, zenbat jaialditan parte hartu duten, askotan gure pelotariak neska naiz mutil, eskuz, palaz, frontenisen finaletara iritsi dira, eta askotan, txapela buruan jantzita, bueltatu die etxera. Orduan, txalo bat gure pelotari neska mutilentzako. Ikusten dezuen moduan, argazkiz ondo hornituta dago, orduan badaukezue hor, zer ikusie, zer irakurrie, eta denbora pasararako aitzakia.
Eta gero beste ohiko atal bat urtekarian izaten da elkarrizketarena. Urtero egiten da elkarrizketaren bat. Aurten, bi elkarrizketa egin dira. Bat, Jesus Muruak baita ere, aurtengo urtekarirako lanak oso garaiz abiatu zituen, eta orain dela urte bete elkarrizketatu zituen, hori gero aurreago ikusiko dugu, bi lagun, Ignacio Kortabarria eta Igor Zubeldia. Gaztetxoenak agian ez dute jakingo nordan Ignacio Kortabarria. Ignacio Kortabarria izan zen Realeko futbolari profesionala. Eta Jesusek idatzi duen artikulu horretan lantzen du edo ari da ze lotura daukaten bai Ignacio eta bai Igorrek altzorekin, eta hor ikusi ahal izango zuen batetik zer lotzen dituen altzora, eta bestetik hitz egiten du baita ere bere futbol profesional ibilbideaz, Realan egin zuena bere garaian Ignaciok eta gaur egun egiten nahi dana Igor Zubeldia, eta elkarren artean dauzkaten parekotasunez. Elkarrizketa luzea eta mamitsua da. Eta hori baino lehen, hemen daukezue izenburua Zeotxe bigarren etxea izan zen niretzat. Eta argazkian ikusten duzuena, Pili, gure Pili. Hemen, ez dakit ikusten ditut ume batzuk, hoientzako agian ez da Pili hain ezaguna izango, baino gainantzen, hemen ez dago inor, Pili ezagutzen zunik. Gure herri plaza inguru hontan oso pertsona ezaguna eta maitatua izan da. Azken aldi hontan, gutxiago ikuste dugu, baino pentsatu genuen merezizula tarte bat gure urtekarian. Elkarrizketa Agustin Amianok egin dio, eta gaur hemen dauzkagu biak, eta orain hitza beraiei emango diet egindako elkarrizketa horren berri eman diezaguten. Kaixo, txaldeon. Carmenek esan duen bezala, aizpeko Pili, hain ezagune Zeotxen hainbat aliz ikusi deulako, beti laneen, beti goxo, txintxo, eta ni ere alaxe hartu nau, edo beto esan da, alaxe hartu naute etxen, elkarrizketarako prest, kontuk esateko prest, eta jator, eta goxo. Eta hori da, Zeotxen egindako lanagatik, izan ere gazteik hasi zinen, lanen, eta jotak egitu zea. Nola izan zen hasiero eta zelan egitu zen du, Pili? Bueno, atxaldeon denoi, ezautzen azue denak, ez da? Zena izen. Bueno, ne tokatu zaia, gazte hastea lanea eta hola, da orduan, sinitzen hemen, Zeotxen, Maria eta Miguelekin. Da horaxe, juten itzen, da ikasin berran auken, da entxe biltzen itzen, aizuen batzutan lehenago etxea, eta urruna behan dugu, eta ikasten. Aizu plantxa zala, eta garbitzen zala, eta gero bakizu mostra horreko lanak, eta zerbitzea, eta hola. Baina horaxe ikasin bertzan, da nik kobardean itzen. Da gero, Maixabelek eta Maixabel, da Loli, eta Jose Luisekin doikin, da ez beti izate, nik kobardean holan itzen, behun baten Jose Luisek hartu ziala, da bultzatu ziala, bizkarretik da esan ziala, segi Pili komedorea, zerbitzean. Da, klaro, horri bilinitzen, haizu ikasin berran auken, da jendea tenditu, da gero mostradoren, da, hoi dena, haizu, eta nahi asko gustatu dutzen zaian, Desde luego, ni hortan asko jendekin, da harremanak eta asko gustatu zait, eta holexe, haizu. Ibili naiz, denakin da, haizu, eta enbeste, eta behak eakutsi die dena, eta ni beti izango, netzako Zeotxe bigarren etxea dela. Porque behak eakutsi die, lana iken. Ordu netzako da, Zeotxe, netzako bigarren etxea.
Zehotxe bigarren etxea, baina gu, altzotarrok, bigarren mailako, lehenengo mailako. Jatorra ginen, ondo portatze ginen, ze iritzea aukezu gugatik? Bueno, horri biltze ziren, jute ziren, taberna, eta bueno, esate genuen batzutan, bueno, ze hogei txik izan dauke, harria posta horren, da benga, eta gu afaltzeko hokin, da benga hor. Eta urruna, baizu, plantxan, aitzen izeni, eta bueno, tertuli batzuk iten itun, batzutan kontuk esan, da antxe aitzen itzen aikin, da gainatzen, gazteke, hortxe biltzen itun, goxon bile, eta gero larun batetan, horre tortze zaizkian, futbolen ibiliziela, eta pilin kroketa janbar zituela. Eta oaine, baukete aldameneko, landerro, esate beti pilik itezitun kroketa bezinonak, ez ditula jaten oaine. Da holaxe, eta gero igandetan bakizu, futbolak ine horri biltze ginen, borrokan da jendea eta bokadillokin zesarik ez, bokadilloke, jote zien patxearan dena geserita, eta gero dena batea, hanbar ezate zuen. Da gu, itxo beharren, sukalde hili batzate genuen, da holaxe biliga eta gainatzen, ariz zearen, aritzo lan hori, beti, haitze zaian, pili landuko izu, maile jarri, eta haitze ginen maile jarri, da botile botatzea jute ginen, da holaxe, nik gaztekin, da oso ondo, eta gero herritan ematen dien, txikitan, haitzen itzeni kristola garbitzena sarrerako, eta hala, behar jute zien, da benga eskukin, hala, basan, da herritan, da nik uste eta gazteek akordatuko dira negatik, ze esango duen, baina bai, eta denak, bainatzen gizonezkoke kartak eta jute zienen, basaten hala, patxeran da, ni seituko lanen da, ni behin ez ditu behar du, nahi beti gustatu zait, eta bai, hola aitzea, eta jendekin da harremanak eta asko, bai, hola xe, Beno, dena ez dugu kontatuko, baina badaude gauza gehiago ez Zehotxeko kontu bakarri, bere zaletasunek, bere bidai batzutan, ze pasarte izan ditun, da nik uste gustatuko zaizuela, ze kontuk esate ditun. Gero beha oso eskertu edau, zelan egiten dien altzon, jai batzordea dala, festa kultura batzordengatik ere bai, eta bueno, ikusiko ez, eta gero gustatzen mazaizue, da aukera hori bateatiken, urtekarine ateatzea, asko eskertzeizue, eta mila esker bihotzetiken, da horrexe segi urte asko, eskarrik asko. Hauxe, eta gustatzen mazaizue, elkarrizketa esan behi, oso politin dula. Mila esker. Bueno, Eskerrik asko, Pili. Bale, eskerrik asko. Bueno, horria pasatzen jarraitzen balin badegu, eskolari ere urtero eskatzen zaio zerbait idatzi dezan urtekarirako. Eskola dakigunez ez dute osatzen bakarrik bertako ikasle eta irakaslek, guraso elkartea ere eskolaren parte da, eta aurten eginkizun hori urtekariako zerbait idaztearena guraso elkarteak hartu du bere gain. Deno dakigu zein importantea dan eskola herrian, eta nik bateiz bat argazki hauei erreparatuko nieke, baita ere, nolabait adierazten duelako altzoko eskolaren eredua, ez? Nik ikusten dut hor, herriari eta herritarrentzako irekita dagoen eskola bat, eta azpimarragarria iruditzen zait, oso importantea. Jarraitzen balin badegu, hemen daukagu berdintasun batzordea, badakizue, altzon baita ere oso aktiboa dela,
urtean zehar hainbat ekitaldi antolatzen ditu, dala irakurketa feminista, tailerrak eta bar, eta hemen egin du urte guztian egindako lanaren kronika. Jarraitzen baldin badegu, oso tipikoa da baita ere urtekarian, altzoko historia edo altzoko herritarrak hobeto ezagutzeko atalen bat. Aurtengoan, Manu Olanok, Olazabal Berriko Bismarck izenburua duen artikuloa idatzi du. Otto von Bismarck, grabatu iten naiz. Izan zen Alemania imperioko lehen kantzilerra. Eta esango zu, eta ze ikusi hauke horrek altzokin. Arkez, baino nonbait, altzon, bazan, Bismarck ez izena zuen pertsona bat. Olazabal Berriko Jose Antonio Goikoetxea Olano zen. Personaje hori aztertu du Manuelek, batetik izenaren nondik norakoak, nondik ote zetorkion izen hori, eta bestetik bere biografia ere aztertu du. Artikuluan zehar aipatzen ditu baita ere, bere familiako beste kideren bato beste, alaba eta anai zaharrago bat, nire ustez, horiek ere agian etorkizunean eman dezakete beste azterketa bat iteko gaia. Agian, hori irakurri ondoren esango jazue, baina hurrengo urtean Manueli Argentinara bidai bat ordaindu beharko jau. Aipatzen duelako Bismarck honen anai bat areakundakoa eta han ardura importanteak izandakoa. Jarrai dezagun aurrea. Motzean, atalean, Antxonek urtero sekulako lan egin. Urten zehar, herrian egiten dien ekitaldi edo gertakarien jarraipena eta bilketa egiten du, eta urtekari guztian zehar txertatuta daude albiste modura. Horria pasa eta hurrengo artikuloa, herriko mugen bila. Pello Olanok idatzi du. Pellok aiei errelebo hartu zion ezkioz, sekulako lan aiten nahi da urtekarirako. Eman dizkigu, mendibilbiden kronika, iaz txorientzako jartzen dien abikasen inguruan, hemen izan gendun gainera, hainbat azalpen ematen. Eta urten, herriko mugen gai hartu du izgai. Antzadanez, galdera batetik sortu zitzaion lan hau egiteko grina. Garai batean, hain importantea zen, herriko mugak ondo seinalatuta ukitzea, mugarrien bidez. Eta, antzadanez, aztu xamarre ukideu gai hau. Eta bere burutazioa izan zen, gure atxon amona jaiozien garaien jarri zien mugarriak oraindik bere tokian ote daude, eta hortik hasi zuen bilaketa eta lanketa hau. Mugarriak bilatu, ingurua garbitu, txukundu, denak detaile osoz jaso, eta herriko mugarrien, irakurriko duzu artikulua, baina horra aipatzen danez batzuk badaude, beste batzuk ez daude. Aurreko aste batzutan, mugako ekitaldien barruan, eginda hain zuzen ere jarduera bat herriko mugarriak ezagutzeko. Herriko pertsona batzuk parte hartu dute horretarako larun batetan egin dien irtera edo ibilaldi horietan. Beste batzuk ez dugu aukerarik izan, baina orain ezagutu nahi balin baditugu, ikusi nahi baditugu, ibilbideoi egin nahi balin badugu, ez daukagu aitzakiarik, hemen, banan-banan, xehetasun osoz, deskribatuta daudelako.
Eta hemen beste ohiko atal bat. Gaur egun, bai lanangatik, bai kasketa diela medio, ohikoa da jendea atzerrira joatea, atzerrira bidaiatzea. Eta haiei ere, bere esperientziaren berri emateko eskatzen diegu urtekarian. Eta iaz, gure herritar bat, Oiana Aranburu, Amiano, Perun izan zen. Eta gaur hemen daukagunez, eskatuko jo pixka bat bere esperientziaz hitz egiteko. Bueno, zer dela eta Perura, Limara zuzen ere ez da, Oiana? Kaixo, nik argi neuken Latinoamerika jo nahi nula ezautzea desberdina iruditzen zitzaitelako, eta denak ikusten idun unibertsitaten entzuten Chile, Argentina, Mexikoa jo nahi zuela, eta nik esan plaza aseguratzeko inok ez du nahiko jun Perua, eta Peru jarrikot, eta Perua jo nahi zen. Eta zergatik pentsatzen zen duen inok ez zula Perura jo nahiko? Ez zait iruditzen oso ezaune daniko interes berezik sortzeunik. Esan, nik dez eta asko ezautzen, hasi que esperientzi politia izango zara pentsatu. Altzo 500 biztanlera ez da iristen. Limak 10 milioi edo ditu. Bai. Ez dauke antzekotasuna handirik, o ez dut uste izango dutenik, ez da? Ez, egia esan, Limak momentu honetan 11 milioi biztanle dauzke, eta asentamentu kontatu gabe, asentamentukin 15 milioi baino gehiagoa iristea pentsatzea. Orduan, desertu edanez gainea, altzokin zer ikusik ez dauke, gure biziginen kaleare ja handigoa zen. Orduan, esan ziguen, adibidez, 2 etxetan geunden hemendik jundako ezagunek, eta gertu geundela. Eta gero 40 minutu ziren kotxen. Orduan, egia esan, oso desberdinen. Zu Limara joan zinen, baino Liman bezain beste denbora, beste toki batzutan egin duzu, ez da? Esan nahi dut, herrialdea ezagutzeko aprobetxatu duzu. Bai, Perun alikta gehiena viajatzen saiatu geha, eta egon nintzen, Liman bizitzen, baino landa eremue mendikoa ezautu genuen Sierra izen haula, eta gero Oianekoa Amazonas hemen ezaune. Eta egia esan, hor ikusi genuen ze desberdintasun zeuden, adibidez, hiriko jendea bizia lan egin da, hemengo antzeko nadan bizi maila bezala daukea, zer ikusik ez dauke, baina igual, irume, famili bat, etxea eta lana, ez hautze daukeuna bertako kaosa kontun hartu gabe, eta adibidez, mendin bizienak bizile gehiago landa eremun, egun osoa etxetiken kanpoa, fizikoki oso desberdinak die, txiki, txolitak, eta txolita izen hauen jazkera ibiltzeu eguaindik, leku askotan ez dago koberturaik, eta gero, adibidez, Oianen selban bizienak Amazonasen, naturakin daukean konexioa, beste modu bateko bizi maila, umeek eskola hasten 2 egun edo lajuteie, ezagutza oso desberdina dauzkea gukin konparatuta, famili bakoitzen igual, 14 ume baino gehiago, orduan, desberdintasun horiek ikusi nitu. Aukera izan zenuten bertako jendekin egoteko eta hitz egiteko? Bai, gu hon ginen Amazonaseko komunitate baten aste bat, bertako jendekin bizitzen edo ezautzen behintzat behaien kulturalik eta gehiena, eta mendiko zonan baita ite genituen viajetan saiatze ginen bertakokin hitz egiten, eta nahiko irekik die, orduan askok behaien etxea bai gonbidatzen zaitue, zukin gehatzegi hitz egiten, behaien baita kuriosidadea emategie ozein turista juteanak, eta hizkuntza ulertuta gehiago, orduan ezautu genituen. Eta Amazonasen adibidez, bertako batekin egon ginen han jaio eta bere familie handa hon batekin, eta aste beten ezautzeko denboa emateu.
Bueno, bai, barkatu, Peru aipatu dugu, baina Perutik kanpora inguruko beste herrialderen bat edo beste ere bisitatu zenu. Bai. Naiz Kolonbian 3 eta Bolivian beste 3. Eta, Peru ez autuet gehiena, baina, esan zenian, zerrek harritu ziten gehiena bestetatik. Eta Bolivia eta Peru, nahiko antzeko die, orokorren Bolivia atzeatugo urtez, igual Bolivia junda emateu, guen dela 200 urteko bizitza dola guaindik, denak janzkera guaindiken behaien tradizionala, gona kolorinetako hiek eta txapelakin, eta leku batetiken bestea moitzen ginen autobusen, eta ikustezu landa ere guztie guaindiken aston ibiltzeie, kobertura leku askotan ez dago, eta oso desberdine, hiritan baita. Gizona ezko kasile guain, urte batzuk, arropa aldatzen, azkenen hiria junda, turismok dauken eraginen gatiken aldaketa horiek egon die, baina emakume guengoz leku gehienetan lehenoko traje horiekin seitzeue, eta esan asko harritzeu. Eta Kolonbian leku desberdin asko daude, desberdineko oso, hirie ez dago zer ikusik Bogotak Karibeko zonakin, baina harritu ziguna da Kolonbia guztia daola zatituta 6 zatitan, eta igual kale edo zona bakoitzek zerotiken o batetiken 6eako zenbaki badauke, eta die estratok. Eta bizkat los juegos del hambre bezala banatuta daude, eta preziok adibidez supermerkatunak aldatu iteie, segun ze estratotan dauden o unibertsitatea joteko aukera edo lan batea hartzeko, behaiek jabaki ez ze estratotan bizizean, eta igual ez zindezu inoiz iritsi unibertsitateko irakasle izatea bigarren estratokoa balin bazea. Eta gu lehenengo unen iritsi eta supermerkatoa erosketak itea junda, afari eta gozari eta 20 euro. Esan, nahi ama. Kolonbian, Espainia baino garestigo. Eta gero esplikatu ziguen, igual 5. estratoko supermerkatu batea junginela, eta alde batetiken bestea, igual 15 euroko desberdintasune badaola zer gauzetan. Eta, hor txikuste, klasismoa eta nola da honua indiken oso barneratuta. Hainbez, 3-4 hilabete egon zinenan? Denea 6, baina 4. Esan denik nahi denbora oso azkar pasatu zaitea. Hainbeste denboran anekdotaren bat ere kontatzeko ekarriko zen duen? Bai. Anekdotak asko azkenen viaje bakoitze izan da abentura bat egun bakoitze, baina hola goatzetena Amazonasea jutea erabaki genuen 2. aldiz abenduako 21 eta gero han ospatzeko urte hasiera, eta hor geunden denak emozionatuta, 3 jun ginen, eta autobuse, aiatu ginen herri batea, eta hortiken autobus bat hartu behar genuen gora igotzeko, eta goizeko 12 ordu edo ziren autobuse, eta orduan atxaldeko 7 hartu autobus eta goizeko ordu batetan, baten buiaka denak, atein behar genuen autobusetik atein behar genuen, eta korrika atea ginen, eta nil sekolo neon, baina zapatiak eskotan hartu motxila eta korrika baten atea, eta putzu bat, eta guzti, eta atea, eta autobusa, bum! Eta hola goxe, eroi entzan. Iraulintzan? Beraino ez, baina hola xe, eroi. Hola gehatu ginen linterna bat geneuken, eman genuen linterna hoi, launtzeko asmotan, eta ezin zela ezerri, eta hortxe. Orduk pasa, ebi hasizun, gu kanpon, pontxoa jantzi, eta zai, abertze esate ziguen, zerrez, eta jendea lurren, jendea lurren. Hauke egin beharko deu. Jarri ginen hola esiskin baten otzez, eta hasi zien hoi jarra kantatzen dazaki zer, eta egun argitzen behintzat, esan gano, autobuse ateako, o nundare bomberok. Ez bombero, ez inoretzen aiatzen area, eta herri batetiken, urruti baten zeon herri kotxe bat, eta zijoala herria, eta ikusizula autobuse, eta karretera moztuta, eta buelta emantzun, eta pala batzukin etorri zen ordu batzuta. Eta guzai, eta bilatu genuen txabola bat, eta emakume bat azaldu zen, txabola harta, eta,
palak ekarri zituen, eta batzuk palakin autobusea ateratzen saiatzea, eta gu patata zuritzen, zopaiteko denantzen. Amona batzukin hortxe jarri eta zopaiten. Eta azkenen orduk pasa, da goizeko 11, goendiken ez zerrez, esaten genuen, ez ala inorretorriko irauntzea, hortze. Eta ez, esan ziguen, ez. Itxoin behar genula. Eta azkenen, ez dakit atxaldegen lauetan hola, kobertura iketzen. Eta gurasoia bisatzeko ere gaizki, momentu baten bilatu genuen puntu bat, eta biali genien, ondo gendela, eta esan ziguen hoxe itxoin behar genula. Eta alako baten autobusen barrua sartu ziren batzuk, hortiken palanka egin egurrekin, da autobusea atea zen. Eta esan ziguen segurtasunengatiken buelta matea hobea zala guri, eta turista ginelako pentsatzet. Eta, anekdota bezala, hoxe, zopa jaten ginela, eta azkeneako ordu pilo bat hor geldi. Agian beste urte hasierazko aztingo zaizkizu, baina oie, seguro. Eskerrik asko, Jana, etortzegatik eta kontatzegatik bizitzatik. Hau hemen daukeu lehen aipatu duten elkarrizketa, Jexuxe Inaxio Kortabarria eta Igor Zubendiari egindakoa. Hemen ere, argazkiz lagunduta, eta esan deten bezala, mami askorekin elkarrizketaz gain, bakoitzaren biografia txiki bat ere badaukazue. Elordi elkartea da herrin daukeon beste elkarte garrantzitsu bat, eta iazko urtean, elkartean bertan, hainbat ekitaldi antolatu zituen, eta horrez gain, herrian egin zien beste gauza askotan ere parte hartu zuten, beraien dinamizatzaile lana aintzakotzat hartuta, eta kronika honetan jaso dute egindako lan guzti hori. Lehen aipatu duten bezala, tarteka, motzean atalean hainbat albiste eta gertakari berri ematen da. Eta hemen daukagu Zabalate, ibilaldi bat gure historiara. Ramon Zabalak idatzi du artikulu hau. Ramon lanetik erretiratuta dau, eta guain bere afiziotako batei denbora eskaintzeko tartea duenez, eta badakigunez mendi bilaldi asko itxeitula eskatu genion ea idatziko altzun zerbait. Eta bere proposamena izan da, hau, artikulu honetan, ibilaldi honen bidez, lotu nahi ditu mendian ibiltzeko aukera eta Euskal Herriko historiaren zatitxo bat hobeto ezagutzeko aukera. Jexuxek prestatu ditu galdera batzuk, eta guain eskatuko diet biei, atera daitezen ona, eta argibide batzuk eman ditzaten. Carmene aurreratu du, eskatu ingeniola lan bat. Hau ere urteroko atala da, askota mentzat, ibilaldi bat, mendi ibilaldi bat, proposamen bat beti lantzen dugu. Eta urte nola bagenekin Ramon da mendizaleko adrelia bat, nahiko sarri ibilaldi berez egiteko ateratzen zila herritik, berai galdetu genion, da prestutasunez, bai ez. Igual, lehendabitziko galdera da, teno jakiteko, non dago Zabalate, Ramon? Kaixo, atxaldeon, denai eta lehendabizi eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko Jesus eta urtekaria egiten ari zareten guztiei, lan bikaina,
egiten duzue, eta hori, niri aukera hau emateagatik eskerrik asko. Zabalate izena politia. Iruz zait, gainaz, euskeraz Zabalate bada eta Portilla erderaz, agian kontrajarria direla. Dirudi, nahi behintzat diruz iruditzen zait, Zabalatek ez duela zer ikusirik Portillaki. Bai? Kontrako ematen du, ez? Bueno, Zabalaten nun dagoen, Araban dago, Arabako lurraldean, hain zuzen dago Zambrana inguruan, Trebiñon inguruan betare, Zambrana eta Trebiñoren tartean, Erriosako muga den Ebro ibaiatik 5 kilometrora dago, herritiki bada, eta politxe, oingo herrie, eta goiko gaztelu eta hiribildu eta horiek ere oso politxeak. Normalen ez gara hemendik oso urrutia, bueno, oian nahi entzun da oso urrutia ondatzen esango dugu, baina ez gara oso urrutia juten. Baina, bueno, igual jende jakin nahiko dik zergatik aukeratu deken Zabalate urtekari honetarako. Bueno, eskainiak eren aukera, hau gonbitea, hau zerbait idazteko, mendibili bat idazteko. Zaitun etorrizitziaken burura kontutan hartuta aurten 1000 urte hurrena dela Ipuzkoaren izena eta izana idatziz lehenengo aldie agertu izana, burura etorrizitziaken zeitun, garai hartan Nafarroako erresumaren babesean nolabait esateko geundela, hori agertzea ez, leku oso politxe delako, baita ere, da historikoa, garai hartan agian gerrarako prestatutako zerbait gotorleku bat izango zen, eta lehendiken ikusia neuken, lehendiken handiken ibilita geunden, ze Goierriko mendizale veterano taldekin joan ginen eta ezagutu nuen, zehaura, hiribildu eta gotorleku hura, ez? Oso politxe. Aukeratu nituen bi lagun, bat nire alaba irati eta beste hemen erdin biziana, Juan Alduna, ez dut uste dauenik. Eta, bueno, lagun bakarrik ez zuaterren, holaxe, joan ginen. Eta azkenekoa, dena esan gabe, Ramon, baina jendea animatzeko edo, zer aurkituko dute ara joaten badia. Oantxe esan dek, gure historiari oso lotu da daula, Nafarro Erreineoaren garaiko arresi edo babeseko zaintzat lorre bazala. Bueno, zer aurkituko dute ibilaldi hortan, zer mozko ibilaldi edan, eskat gato, txibatu, ego bezala jente ez digirako horrekota. Bueno, orduan igual hobena dezue argazkia ikusi oso polita dira. Ez dakit, Antxonek edo zeinek induen lan hori, argazkiak nik ikusi ditu eta oso ondo daude, argazkik harrita. Ez, zer dagoen, han ibilbide luzeak egin daitezke, ue ardatz hartuta, hiribildua eta gotorlekoa. Baino, guk aukeratu genduna izan zen motz bat, oain dagoen herria, Portilla, Zabalate. Den hortatik, buelta zirkular bat eginez, hori bisitatuz, ez? Goiko zatie behintzat, ez da?
ez dago zer ikusirik ez Auza Gaztelu eta ez da ere Mendikuterekin, oso leku politia da. Eta inguruan ere beste herri batean, Ozio izeneko herri batean, badago beste zea bat, gotorleku bat, area ez naiz joan, baina joatekotan naiz, hau ere oso, bueno, paretak eta arresi naturala badu, eta gu aprobetxatu zeindako herriska bat, hiribildu bat da. Paretak oraindik ere osoik ez, baina estatu honean daude eta gainaz berritzen ari dira. Oso politia geldituko da. Oso politia. Bueno, hoxe guan. Eskerrik asko Ramon dago lanagatik. Eskerrik asko Ramon. Bueno, eta motzean atalari gehituz, hemen hau ere Antxonek egiten duen lana da. Olentzerotan jakiminez badakizue izaten ditugula aste bete 10 bat egun ekintzaz beteak, eta horien kronika ere Antxonek jaso du. Hau ere urteroko atala deu, jaiotza eta eriotzena, iaz 2 eriotza izan ziren, eta jaiotza bat dau, altzon iskribatuta, baino nonbait dagoeneko ez da hemen bizi jaio berri hori. Baino bere izena hor ageri da. Bere argazkirik ez daukagu, orduan ontxo batzuk jarri die. Hau ere urteroko atala deu. Izan ere, gutxi asko, egunero hitzeite dugu eguraldiaz, orduan, bere atala behar du honek ere urtekarian. Xabier Rolanok egiten du urtero, eta, bueno, hor dauzka jasota hainbat datu, esanguratsu, ni bia aipatzagatik, bueno, jartzen du tituloan euritsua eta eze izan zala, egunik euritsuena urriaren 16koa, nonbait, 76 litro, ez dakizen bota zituen, hori, ez dakit, abisoa zan gero aurten etorri behar zuenarena, oindala gutxi izan gendu neuri jasarena, edo. Eta eguni beroena berriz, nik gogoan neukan, abuztuan 10 oso beroa izan zala, baina nonbait urrengo eguna beroagoa, are beroago izan zen. Abuztuak 11 izan zen egunik beroena. Bueno, xehetasun gehiago nahi badezue, hor dauzkazue denak ondo jasota. Errezetan atalean berriz, hau ere klasiko badalako. Bueno, batetik malu olagarro pintxoaren errezeta ematen digu, eta kasu honetan nik gurinezko pastana. Olentzerotan jakiminezen, tailer bat egin genuen, bai pintxoena, eta baita gurinezko pastak egiten ikasteko. Orduan, izateko aukerek izan detzune dutenok, baina egina izan ezkero, hemen dauzkazu errezetak. Guk lehenengoa eta azkeneko eman dizeu, tartekoa jazue pentsatu beharko zuen. Eta, bueno, beste klasiko bat, Otxabi eta Oilaon, bikote hau ezinbestekoa da, gure urtekari. Bikote hau bere abenturaki. Eta urten ere, utxikin gabe hemen daude. Agustin eta Mertxen arten egiten dute, Mertxek marrazkiak egiten ditu, eta Agustinek testuekin osatzen du. Eta hemen, Maixak aurten egin duen ekarpena. Itzalpeko doinuak emakume baten borroka isila. Maixak, idatzi honen bidez, bere amari, omenaldi edo aitortza bat egiten dio. Bere amari eta esango nuke bere amaren sasoiko beste ama eta emakume askori. Bere barruko nahiak edo gogoak, ilusioak alde batera utzi, eta ondoko eta inguruko zaintzara dedikatu dien emakumei.
Oso polite da, irakurriko zuen. Jaien kronika ere bai, urtero bezala, jai batzordeak egin digu. Lehen aipatzen nuena, badaude ekintza batzuk urtero errepikatzen dienak, eta berdintsuak izanagatik, diferenteak dienak, bata bestearekin. Hor dau, iazkoaren kronika jasota. Eta beste atal hau, hitzak iruditan, hau ere hitz eta irudi ederrez osatuta, elkarlanean egiten dute baita ere Agustin eta Mertxek. Mertxek argazkiak eta Agustinek hitzak. Ondo uztartutako argazkiak eta hitzak. Eta amaierara iristen nahi gea. Eta beti bezala, urteroko moduan, urtekaria lehiaketarako galdetegiarekin bukatzen da. Akats txiki badau, elkar liburu denda jarri ordez, bilintx liburu denda jartzen duelako, barkatuko zuen, gu urtero saiatzegea gauzak ahalik eta hobetoen iten, baino beti gertatzen da akats txikinen bat. Bueno, honezkero ja badakizue zertan datzan. Urtekaria irakurri, galderak erantzun, horretarako epea daukazue irailaren 9 arte, nahiko denbora, patxaraz irakurtzeko galderak erantzuteko, eta galdera guztiak ondo erantzuten dituztenen artean, zozketatuko dira Tolosako elkar liburu dendako 80 euroko bitxarte. Beraz, saria bikaina da, eta egin beharreko lana ez da inbestekoa. Gozagarria gainera. Orduan, animatu nahi zaituztegu parte hartzera. 22 galdera bie eta esandakoa. Eta iritsi gea amaierara. Hau da, aurtengo urtekariaren kontraazala. Eta kontraazala osatzen dute orain arte argitaratu dien urtekari guztien azalak, aurtengoa barne. Gauzatxo bat, jakin dezazuen, udaleko web horrian aukera dago 2008 geroztiko urtekariak ikusteko. Esan nahi dut, noizbait zerbait konsultatu nahi izan ezkero, eta alea eskura ez balin badaukezue, udaleko web horrian 2008 geroztikoak badaude. Eta nire aldetik besterik ez, nahiko hitz esan dut. Bai, guain irteeran banatuko zaizkizue urtekariak eta esandakoa gozatu, irakurtzen, eta eskerrik asko etortzagatik.